Antxontzekeria. Bai, zure bai, Ilaski Serrano. Oso ondo, teori batekin ator. Teoria bat, Garatzeko segundu baten ezin dut. Teoria baten lehen notak. Baina lehen notak. Aurrekoen eta benetan egon nintzen, eztabaidan lagun batekin, da nire defentsa zan, Euskaldunok berezia biodibertsitatearen alde egiten dugula, ekologistak aran da. Nolatan? Gure ekosistema zaintzen dugula gure hizkuntzan hitz egin da. Ja, eta ondorioz, hizkuntzatik abiatuta. Ez, hizkuntzatik abiatuta, zuk munduen zure alea jartzen zu. Ezberdintasun da biodibertsitatearen alde. Miluz ere, bai, saio ekologista. Eta Miluze da saio ekologista bat. Arrazari gabe, txalo berdea, datatzen urdina eta berdea, datatzen gure lehiakideak. Txalo! Gera izanen, Tito eta Maitane, Gregorio eta Izaskun. Ekologismoarekin bat egin da, publikoa jo ditu bizka bat txaloak, konsumo bajukoak. Txalo fuerte jo, Jo txalo bezai gure lehiakidei, hori bai. Baina arrazto hori, Alberdi berdekoak izango gineatek, alemanak izan da. Mundu hori baten alde, mundu hori baten alde. Gera eta intzan ez moduz? Ondo. Bueno, 3. saioa. Gera, ze moduz? Ondo. Beroto beto. Bai, lasaiago. Beraiek ere oso ekologista, ze 3 saiotan ez dute zer eraman hemendik. Utziko dugu dagoen bezalaxe zakua ez ukitu. Ja, bueno. Aintzane, baina gaur datoz intentzio horrekin. Gaur bai, finaltxu batero ondo gongo zan. Bai, asiatetik amaierera ikustie programize moduan. Bueno, aintzane ze intentzio gaur? Erki pasteko. Erki pastatu. Ondo, gogoratuko dugu ikaskideak zaretela hiera. Bai. Zer ikasten? Arte historia. Arte historia, posik, eta gure artista eta gure artelanak ia prest lehen azteko. Oida. Ongi etorri. Eskerrik asko. Endik eta Maitane, Gabon. Gabon. Zer moduz ikote? No. Zuek zakua ez baina, diru pixka baten eztiak edo dazatu dituzu, Bai. 100 euro irabazi ditugu. 100 euro. Final batean. Etorri ginen Patrika gutxik eta... Orain 100 euro dituzue. Bueno, ez zehazki zuentzat, ze zuen asmoak eta berrituta, Maitane asmoa da, hemen dirua lortuz gero? Bai, ikastetxera eramatea, bertan Euskara bidai bat edo antolatzeko ikasleekin. Gau, eta hemen ere azpimarratuta daukagu, Euskara bidaia, ez da ikasturtea amaierako bidai horrela. Hori bere egingo dute, baina... Publikoko lagunak adiez bat, Saloura. Saloun Euskara bidaia baino izango da beste estilo batekoa. Saloun Euskara entzuten da, Hori egia, Salou Euskal Herria. Hori ere agarrik agerizake. Baina zuen asmoa, bidaia hemen bertan antolatzea Euskal Herrian. Euskal Herrian zehar, harakatu dezaten eta ezagutu dezaten non dagoen Euskal Herrian. Az gaitezen mundua ezagutzen hemendik bertatik. Sondo, zuek zaletasun horiek, endika, zure zaletasunen artean hemen agertzen baitira, soziolinguistika, Euskararen historia, leku izenak eta abizenak ere bai. Friki bat naiz itzela, nik pentsetan dut dela, nire inguruan euskera, garai batean galdu zenez, modu bakarra ikertzeko zela, leku izenak topatu eta ikertu. Ze ona? Arrasto bakarrak. Bai, leku izenana mundu bata, Boaz. Leku izenena dinot, azten zara Euskal Herritik kanpo bai topaten eta zabaltzen da kontu, Bai. Eta horrela izen aurkikuntza berezirik edo egin duzu? Aipatzeko modukorik edo? Bueno, nire herrian daude toponimo batzuk direla Texas, Granada, Las Vegas, Urdaibai. Bai, horrelakoak denak naztuta. Loyola, dena naztuta. Eta abizenak, zalea izan da, zurea jakingo dituzu gutxienez, 8 bat edo? Amasei, segiduan. Esan ditzakezu denak, bizkor? Zaituko naiz. Venga, bai. Honen truke 10 puntu. Die oso trenak ekarritakoak, Bota. Cuesta, González, Serrano, Télez, Fernández, Ferreiro, Abasolo, González, Fuentes, Vázquez, Reguera, Mejuto, Arana. Eta Miluzena! Enbiza lenguzu kara! Zura itxe eta gura itxe lenguzu, Ondo, baiani handikan alde. Miluzenen alde goroar. Bikote animo, eta zorte hon. Eskerrik asko. Gregorio eta Izaskun baduz? Kaixo. Ondo. Nondik zatozi, Andoaindik. Eta Andoaindik, da ganera, etxe bardinetik. Pixukideak? Askotan aipatzen da, zuen ere pixukideak. Betianik pixukide. Gregorio zederra, itxalabak zari, Bai. Guretza plazer bata. Askotan ikusten du nire lan itxalabak eta horrek erakusten duelako. Badauela maitasun berezitxue eta humori ez egon artien. Bai, eta gazteen arrastoa jarraitzeko gogoz gaina. Oso ondo. Zuk alabaren arrastoa jarraitu duzu edo aitak ekarri du alaba edo nola izan da? Alabaren arrastotik. Bai, oso ondo. Hiru alaba, ala ere. Bai.
Iruzari, bai. Zu gaztiena? Bai. Ondo? Ederto, aitxa errastak egartzi biluzera guretzat zen placer. Eta bi biloba. Bi biloba, Bai, Oto. haze bakarrago. Bueno, geuze asko, Irualaba Elgoibarko lanbide eskolan egiten zu lan, Gregorio. Egiten dut, edo? Bai, bale, esango dut. Bai, zer da kontu. Erretiro hartzekotan, Orain arte aritunez Atxabaltan. Vale. Ados. Eta aurtengo kursoan Elgoibarren. Eta oraindik naiz hasi, ez esan inorri. Epa! Primizia, esklusiba miruzen. Ondo. Ebakuntza bat egin zait nago, eta orduan nago baja batekin nago. Horregatik ez dut eskola ezagutu ere egiten, baina goraintzik Elgoibarko guztiek. Ja, lankide berri. Ni ez naute ezagutzen, ni beraiek ere, baina igual programa aprobetxatuz ezagutuko. Bueno, baina medikoaren deiak eusten digun behintzet, biluze pare bat edo alkorrekin egiteko hori da Gregorio esango dute bina. Txakolindegira joango zinateke, Gregorio, diru irabazizkero eta telefono barri bat erosi. Alaba txibatu dizue. Eta beste dana izaskunentzat. Izaskun hori da plana, itarekin etortzie, sakua irabazizkero dana zeuretzat. Diru asko balin ba behatxako lindegia eta nik beste Eta zuk gainontzeko horrekin, ze proiektu daukaztu gara edo? Bueno, igual bidaian bat. Ondo. Kotxe bat ere pentsatzen nahi nez adarre hosteko. Kotxea erosi, kotxearekin bidaia egin, denak ateatu. Posible balitz, la. Ekologismoari buruz berretan egon gara, bai, bazabiltzu handoainen udalien, energia eta klima aldaketaren inguruen da planien, zeure ikasketak aslotute bai? Hori da, bai. Eta ze jodu bereziki gogorra handoainen klima aldaketak edo? Bueno, egia esan lan handia dago, Daniel, mundu osoan esango dugu. Bai. Plazer bat, zuek hemen egotie, orduen onkietarri? Ze lehiak ideonak, zakua ere puntakoa, ez duzu gutxiago merezita. Gaur, miluzen jokoan, 14.600 euro! Bai, horixe. Eta publikoa ere pareko, Azornotatik, Lauaxeta ikastolako lagunak, hau bazuek, onkietarri. Zoragarri. Eta aita alabei, aukeratzeko aukera, alegia, lehenbiziko ariketa, zer nahi duzuen, potokumeak ikusi-makusi tribuaren berbak? Ba, gu ikusi-makusikin hasiko da. Zuek ikusi-makusin, bai. Jera eta Intzaneri... Jera eta Intzaneri potokumeak. Potokumeak, bertxotan jarriko ditugu, eta tribuaren berbak endika eta maitaren entzat. Sondo, Jera eta Intzane, bertxotan hasita orduan, gurasoen etxera, bazkaria, afaria, lapurtzera, joateko iturari baduzu zuek? Nik ez. Ez, bat ere ez, Itxean dena. Bueno, nitarteka, egin behar dago, zaintza da hori ere, nolabait, eta aprobetxatu. Txirritatxok egin du, gurasoenera joan baita, bazkaltzera, ikustagun zegarri duen bueltan, hauetxek, zuen hitzak eta oinak. Gurasoen etxean, bazkaltzen, asteburutako, zita. Denek beti bazkari, diogu, behin sukaldean, Asita. eta guk zer egingo, diogu, lotxak auzoan, Utzita. iruta perbete, ekartzen, bukatzen dugu. Jantzita. Jantzita, taperra jantzita. Ez da gipanik. Bueno. Foto txiki bat ere. Antxonekin foto txiki bat. Ez? Foto. Eskerrik asko. Hori bai. Ikusi egingo dugu, osatu ez du egingo fotori daukagulako. Baina, bueno. Bost. Endika maitanen, Jose Miguelen batelan, txitxarrua eta berdela. Hori zalantzari gabe. Itxasontzietan da ono moldatzen zari edo mareatu edo... Bueno, kostaldekoa banaz, baina itxasontzietan moldatu... Kostaldekoa izateak lagundu. Eta Marie itxasontzi batean, bueno, ia mareatu barik osatzen dugun. Itxasontzietara goaz, endika maitane hauek zuen berbak. Endika denpora. Itxasazpiko ontzia. Urpekoa. Baporea. Lurrun ontzia. Aizeak bultzatutako ontzia. Belaontzia. Kruzeroa. Gurutza ontzia. Urpeko minak biltzeko ontzia. Minaketaria. Ontziak bultzatzeko ontzi txikia. Atoi ontzia.
Hau. Ondo laueko ontzitxoa. Txanela. Jatea. Laketontzia. Apa. Zuero kostaldekoa? Bueno, Portugaletera joan naiz bizitzera, orduan... Ondo hartuko zaitu herrian, eh? Bai. Nik zen, jatea laketontzia. Nik laketontzi badago da orduan. Laketontzia batako zu? Kike izenekoa, noski. Claro. Denok ere gonbida duta. 1 puntu bikote, zora garri. Ondo? Izaskunek autoa, jate bat ere akaso? Hombre, ekologismoaren ikuspegitik ez da igual erosketarik finena. Dena dela. Bueno, 10.000 eurogaz Bai, espentsa. ez du ematen hortarako. Orain, begiak ondo zorroztuta noski, hemetxe dituzu eta animalitxo oso politak, jolaserako, katakumea, txakurkumea, moxala, txala, antxumea, arkumea, txita eta txerrikumea. Bazen ba, Gregorio, denbora. Antxumea. 5. Arkumea. 6. Kain. Katakumea. Katakumea. Bai. 2. Txita, izaskun. 7. Txakurkumea. 2. Bai. Txala. 4. Txerrikumea. 8. Moxala. 3. Antxumea. 6. Arkumea. 5. Katakumea. 2. Ai! Boazen, txita. Txita 1. Ez. Txakurkumea, izaskun. 2. Txala. 4. Txerrikumea. 8. Moxala. 3. Antxumea. Gregorio ere, epa! Ondo, 40 puntu. Gera intzane, bueno, markagailua pixka bat astindu dugunez, gorputza ere astintzeko prestuek, bai? Mintzio batzuk hartu lekuan mesedez, nik eta Maitane bestaldean. Goazen ba, puntu bila. Denbora. Tigrea. Leoia. Txakurra. Pantera. Katua. Zer gehiago, Jera? Leopardoa, gepardoa. Ez. Txakurra. Otxoa. Azeria, Lukia. Bigarra. Vale. Jan. Jateko probina. Jateko, platera. Suritu. Laranja suritu, ez. Arraina, lebatza, bakaiaua, atuna, galuzea. Bueno. Borobila. Apoa. Hirugarrena. Vale, abadea. Aingerua, jainkoa. Ez. Ama Virginia. Jesucristo. Aintzan ez duze. Boroa, zer dauka? Buruan, hile luzea. Ez, faraoia. Hartu lekuen, guapa. Bai, egin diogu Julio Cesarri erramukoroa bulta osokoa. Bi horrela aldetan beharrean. Julio Cesar eta Kleopatra ziren. Gizon otxoa behar genuen. Eta atuna aipatu da marmitakora iritsi behar genuen. Bai, punturik Marmita ez. utxik! Hendik eta Maitane, errebantxartzeko aukera orantxe, Hartu lekua mesedez, Gregori eta Izaskun bestaldean. Andoin narrok bota, Zuek proposamena beldurri gabe. Ia bat, denbora. Karretera. Txanda. Ondo, hori da. Argazkilaria. Zer da? Pisa. Eta zer da? Pisa kotorrea. Bai, bai. Oso ondo, hendika. Motorra. Motorista. Uretako motoa. Oso ondo. Polizia. Ez. Multa, isuna. Ez. Jabea, nagusia eta langilea. Eta zertan? Nagusia, bronka botatzen. Bezeroa eta... Ez. Ondo, rolak ondo. Bale, dia, nagusia eta langilea. Kontratatzean. Ez, egoera da. Bai, tratu bat egiten. Bueno. Kontrato bat egin nahian. Zer da hori? Konbenio bat. Lanean zer egiten da? Idatzi. Jesus. Firmatu talde lanain. Idatzi. Biak elkarrekin? Elkarrizketa. Bueno, vinieron con el contrato, bai, eta, bai, hartu lekuen.
Langilea nagusiarekin bileran. Bileran. Bueno, esan diren horietan guztietan, elkarrizketa hau eta beste. Adosten, kontratua. Oso bizi, Ondo. Nik eta Maitane, lanak ondo eginda. Ondo, ariketa hona ikusi dugu, 60 puntu. Zola garri. Gregori eta Izaskun ikasitako hortatik, oraintzuk ere erakusta ditxoa, hartu lekua, Jera eta Intzane bestaldean. Ni hasiko naiz. Puntua behar ditugu noski, alde honetan bereziki animo beraz. Bazen, demora. Bai? Apa, Izaskun? Txori bat. Txikia. Kolibria. Txepetxa. Txantxangorria. Ez da txoria, eh? Pinplipauxa. Bai, tximeleta. Bai. Ondo. Apa, Gregoria. Errazkina. Bai. Helikopteroa. Pilotoa. Ez. Azafata. Bai. Oso ondo. Oso ondo. Kulturismo. Oiga, ez dut ikusten. Adio. Esan melarrira. Zer garen? Zer zareten? Gimnasioan... Bai, bueno. Zer dira? Lehiatzen, gimnasioan lehiatzen... Abdominalak ite. Baina bikote? Zuek rolak hori da? Bat nor eta besti nor. Abdominalak egiten... Entrenatzailea Eta ikaslea edo... entrenatzen. Bai, oso ondo. Vale. Hartu leku, Oso ona. Gregori hori senak agindu dio betaurrekoak hartzea, eta betaurrekoak izaten dituen leguan izenaz dugan. Eta ere osatu dute. Tximeletari, zelan deitzen diozu? Ni tximeleta. Dinot, pinpilinpausa, mitxeleta, inguma, Enbikak gaizki 40 ordain. txigipitina. Bizkaia mariposia be bai, Butterflya, baita ere. Bueno, ederra, danak, bai, Gregori gora uimingu, bai, orain denpori dago. Ondo. Ondo jartzeko, hau pasuek 60. Bikain. Eroglifiko batzuk, Jera Intzanez, hauek hasiko zarete, danak asmatzen. Bai, ez da? Eta erakusten bestia izelan egiten dan ariketa. Aba. Jera Intzane, lehenengo eroglifikoa, denpora. Tximistak jo du, Atarian. ez? Irakurri? Atean. Ia? Ate handian. Ia? Irakurri ondo, Aintzane. Tximistak Hortxe jodu daukazu. atea. Ez? Antenan. Bai. Bai. Tximista, gaua. Antena. Oso ondo. Antena. Enuntziatu oso garantzitsua, Ondo. Ondo bikote. Horto, bigarrena denpora. Izeba, neure partez. Nire partez... Errezatu... Sinonimo bat. Amen, otoitza... Ez? Nire partez... Zer egiten daude? Erregu... Erregatu... Gurtzen. Agurtu. Agurtzen daude. Agurtu. Irudimena. Izeba agurtu. Berzen, bai. Izebaren bat agurtu nahi duzu bide batez? Bai, bueno. Bai. Muxu bat hemendik. Ba, oso no, agurtuta geratu da. Berroita garrundu. Ondo egin gainera, izenik ez esaten, bestela bat esaten baduzu bestea ez. Ondo. Izenen arteko talka, ondo. Bueno, hendik amaitan ikuste zuien. Medikazioarekin hasia berriro eroglio. Eta orduan irudimen kontuak Gora berak, ez da? izkigu. Eroglifikoetan. Eroglifiko psikotropiko xamarra. Jarra haituko diogu. Maite dugu dan moduen. Zalantzari, ez dago besterik. Nik ja bai, ez dago besterik. Hendik amaitan, lehenengo eroglifikoa denpora. Aurrelariak egin zuen. Saskiran... Matera. Mate... Bai, eta zer? Eramaten. Ez, zer ikusten da? Eraman. Ez. Mate. Zer ikusten da nabarmen? Matea. R. Bale? R matea. Bale? Errematea, ze ona. Ostia, ze ona. Leprekin mate hori egiten dau, erre matea. Ondo. Emik haunkit, oso ona! Gozatzen gainera, izu. Irakatea naiz, beti positiboan, Oso ondo. Ja, orain, urrengo ere asma dezan. Venga, hori da. Segi horretan, ez da? Maitane proba honetarako. Bigarrena, denpora. Goizean aldatu dut. Zer ikusten da? Zer ikusten da? Gurra. Ez, zer gehi? Kenduta, Sua, Ez, zer ikusten da?
Larre, Letra ez, zer ikusten da? Egurra, zura. Zemat? Nola, hor. Asko, milaka. Bale, egurra bat izango litzateke, egur pila bat ikusten du. Egur pila, kenduta egur pila. Egur pila, txabal. Bai, behar genituen, bueno, beste sinonimo batzuk. Ai, endika, urrengoan seguru baiet. Nik ere ingo ditut irakasle lanak. Nik uste nuen, kene zenez amaieran izan behar zela, baina. Endika ari zen egur zatiak zenbatzen. 1500 egur... Endika eroglioa aurkeztuten zuten egun ikusko zu Ulertuko ez. duzu. Ez daukala logika. Lehen ulertuko duzu hor. 50 puntu zuetan dara bikote hor. Gregorio ezaskun eroglifiko batzuk. Bai, ez da? Venga. Ondo, bale. Ba, lehenengoa. Hauxe, denpora. Erroman badago. Panteoia. Oso ondo. Panda bat ikusten dugu, baina lehenengo zatia, darik ez. Pan eta leoia, eleorita baitzeko ordezkatuta. Teoia, panteoia. Oso ondo. Bide batez. Ederra, Romako panteoia. Romana nahi duzuen. Bai, dima dugu bidaia txabate. Bai. Laneko bidaia esango dugu, ala deituko diogu eta... Beti hauna Bai, ba. kalimotxo bat hartuten, ba, ez, Romana. Kalimotxo bat, kalimokio bat erroman hartuko dugu. Gregorio Ezaskun, bigarrena denpora. Aldatuta daramazu. Gerri da, ez? Bale? Gerrikoa. Gerrikoa, oso ondo. Hau, Toma eta Gerri hori gegaitzeko ordezkatzen du. Gerriko erdiako, gerrikoa, oso ondo. etxeko lanak ondo egin da, Zorionak, bikote, puntu zuentzat. Opa! Eta zazpiki paradogiko xamar bat, ilaski, jarraian. Noiz ez. Bai, hori ere egia da. Noiz ez. Berezik ikaso honetan, Donostian topatu baitute kartelak egitea debekatzen duen kartel bat. Legia, kartelak debekatzen du, eta ikusiko dugu hementxe iruditan, debekatuta dagoela kartelak egitea. Bueno, gazteleraz dio prohibido fijar. Alegia, kartelak jartzea dago debekatuta. Hori dela eta, Jose Miguel txiolariak egin du zuzendu eta jarri du. Prohibido hacer carteles. Euskarara ondo ikarrita. Beraz, eskerrik asko bidaltzeagatik, behondo izuela. Bazuek. Betiko galderie, ez da inon Euskaldun bapez? Mesedez. Inon bez? Publikoan bai. Ekologismoa behar dugu. Hori ba. Publikoan Euskaldunak eta miluzeko eskuaren deia darra ere bai. Apa zuek! Ai, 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 ai! Ai, ai, ai! Ai, ai, ai! Otoma? Aurrera! Bueno. Laburra, baina... Bueno! Gizonak, deia dar galdua. Tak! Deituta eta eskegi. Jera, entzane prest? Hauxe, lehenbizikoa. Oazen. Baina, noiz bukatuko da, zenbat denbora irauten du? Zein da argaziko marrazki bizidunen izena? Ze honak hauek. Pixi eta Dixi, Tom eta Jerry, Chewing eta Gum, Begi eta Oilazko. Begi eta Oilazko. Oso honak, Anik ez dakiz zer dana. Bai, hau zen erokeri bat. Bai, Haulan zauz. Bai, hori ere egia. Hori izan da gure ziketa. Bai. Danik handik ikusten da zu hau. Bai. Aurrera, entzun. Kolore hauekin ez duzu galduko, txurita gorria, aupa, aupa, beho. Aupa, beho. Boa, oso ona, irratian deskurritu benuen duela gutxi. Zetalderi dedikatua da Michel Etxeberriren kantu hau. Bayona Olimpik, Biarritz Abiron, Biarritz Olimpik edo Bayona Abiron. Bayona Olimpik. Errebatea. Biarritz Olimpik. Aupa, aupa, eo. Arno eta Arnarekin. Ba, bikaina. Bokala? Esaterako. Eta aurrera, jera intzane. Zertarako erabiltzen dira kanfor bolatxoak. Belarriak estaltzeko, intsektuak usatzeko, lubrifikatzeko edo sua pizteko. Sua pizteko. Parrillan eta ez da. Errebotea. Intsektuak usatzeko. Ondo. Bai.
Sasoi baten gehiago. Bai. Baina, eta armario Bai, usai berezia du, ez da, betiko bai. zielez, Ja. sartu behar. Betiko hor. galtzaile, bai. Bokala? O. Baina noiz bukatuko da, zenbat denbora irauten du? Probatu nahi duzu edo? Laugarren errondara? Ez. Ez dugu nahi. Aurrera alegia, jera egintzan, entzun. Xoxoak galdu du mokoa, mokoa xoxoa gaixoa. Nola kanta, nola Xoxuak. Zeit ez tali diegu Pirritx Porrotxe eta Mari Mototxi? Txio-txioka, mirula, txirula, txistuka. Ai. Bai? Txistuka. Txirula. La canta, nola txirula, nola canta xoxuak. Haze aukera? Bokala? U. Noiz bukatuko da. Zenbat denbora irauten du? Komoina jokoan? Bikote? Aurrera ingo dugu eraz. Bai, aurrera. Azken erronda. Jera eta intzane barkatu. Zein autoren logoa da argazkikoa? Dacia, Mitsubishi, Land Rover, Jeep. Izaskun fitxatu hau, erosteko ta. Ze auto? Dacia. Mitsubishi. Noski. Ba, noski, ba, neu bestakit. Ez da bezpakigu, ez dakigu. Mitsubishi ze? Mitsubishi zer. Bokala? Bendika baitan, Ez, I. Badago, bai. I. Hori. Ba, orain bai, ez da. Baina noiz bukatuko da, zenbat denbora irauten du. Bai, a ber, Bai? Benengo hitza behar dugu? Behar genuke esaldi osoa noski? Bai. Endika eta maitane. Vale, a ber. Guazen? Botako. Benenga hitz Bai. Venga, Kuluska hasteko ikusi eta amaigabea izango da. A ber, zer? Bilma aipatu dugu, harriketarrakeko Bilma! Edo izango da... Filma, akaso? Filma, Kuluska artean ikusi eta amaigabea izango da. Bai. Ez dugu banatu lehen, komodina beste begitugu gordeta, lasai, eta endika maitane ustez abantaila zauek bigarren honetan. Bigarren eskuak dio, zenbat gastatu duzula egu berrietan? Asko seguruenik. Ze aktoreri egin dio guztuma? Julia Roberts, Juliette Binoche, Fariba Seikan, Penelope Cruz. Fariba Seikan. Osondo. Bai. Gernikarra. Bokala? A. Entzun! Iepa! Venga, norri izan da? Beethoven, Vivaldi, Bach, Schubert. Vivaldi. Txalo jotzea da pixkat? Juligana, ez da? Ez, bai ondo, Lo. Kultureta. Honoski ba. Bokala, bikote? E. Eta gero oso guapu zan Vivaldi. Bai? Bai. Bai, Ez dakizu zer. Endik aurrera egin da. Hori egia, Ze plater tradizional jaten da egu berri egunean Katalunian? Hau badakit. Zanfaina, kalsotz, panakota, gallet, sopa. Eta ollo... Bai, ollo eta begi eta ollo. Begi eta ollazko, bai. Zanfaina. Gregorio, izaskun? Nik uste gale sopa. Bai. Ondo. Makarroi handi batzuekin eta. Bokala? I. Entzun, endika maitane, laugarren erronda. Ona. Kiss me. Sixpence on the Richard, Richie is not the richest, give a pence to Richard, Richard has sixpence. Ze talde da? Sixpence non the richer. Oh, yeah. Ze ona. Eta beste bokal bat. Bokala? O. Askatu edo azken erronda? Abendu.
Zenbat gastatu duzu legu berrietan? Beido ez. Bai? A ber. Abenduko oparotasuna, urtarrileko ezin ordaindu... Ak. Ezin ordainduak. Abenduko oparotasuna, urtarrileko ezin... Baina hor ikusten duzu, Beste zerbait ere falta da. Oparotasunak. Bueno, zuena aukera. Endika maitane. Hauetako zeiritan dago, L'Eixample, distritua, Paris, Lyon, Barcelona, Madrid. Bartzelonan. L'Eixample. Venga. Abenduko oparotasunak. Begira. Beste bokal bat, Horrena? U. Ia, orain? Abenduko oparotasunak, urtarrileko ezin ordainduak. Karen osaldekoak aragu, Oso ondo. Komodinak! Komodina bakarra. Komodinak. Ondo. Gregori izaskun. Venga. Aukera gutxi izan duzu orain arte. Hauxe zuena, hirugarren eskua. Hori da kolorea. Berotu egin zara. Ui. Ze bertsolariri egin diogu zuma. Txirrita, lazkao txiki, mainukorta, egaina. Egaina. Noski ba. Ge batzuk eta ze bokal? A. Entzun. Popeien marinera. Nola ba? Jan ez dindartzu egiten naiz. Zeiz ezkutatu dugu. Vitaminak, arraina, aragia, espinakak. Espinakak. Espinakak jan ez dindartzu egiten naiz. Olivia! Guak, esaten zuen Popeiek. Hau ere zineztekoa, jaski. Nik horrela zikusiot. Bitu hor bai, Gure privilegioan. Bai. Bokala? Eta gero geratu nahi, harrituta zure Popeye. Bai, egia da. Claro, Popeye esan. Popeyea oskatu baina. Begiz eitxe zabolako, nola? Estatu batuetan, eta izen horti dator, Popeye, begi bat itxita daugalako. Esan zuen publikoak txunditurik. Baze aurrera, espinaka batzu gero publikoari. Nabari ez. Zenbat tonu daude, do eta mi noten artean. Zenbat tonu, 2, 3, 4, 5. Do eta mi noten artean Zenbat tonu bai, bikote? Mi, fa, sol, la, si, do. 5. Zenbat tonu daude? 2. Dotik rega bat, mi, retik sol, mi. do. Hori da. Mitik fara erdia eta hori guztia. Bon. Bokala. Jera intzane? Osondo. Jera pentsatzen abil. Jera izen oso politxa dela, bai, jera politxa gue. Hori pentsatzen egon nahi. Ez du bokalik beharra maietan. Ez, bai, bueno, ez dirik alegia. Bitu ze izen politxa dan. Eta ja, askatuko bazen dute? Ez. Aurrera, Gregori da izaskun. Entzun. Far away, far away. Nola du izena David Guettaren kantu honetan abesten duen artistak? Txia, Maria, Sia, Masia. Sia. Bai. Eta bokala? Bitu, zia gustatzen dazti. Bai. Luka ere interesgarria. Hori da kolorea, berotu egin zara? Ez du itxura txarrik honek, Laugarren errondan, askatzeko aukera. Bikote bai? Bai. Ozen eta argi, mesedez. Gorritu egin denari, ez esan inoiz, gorritu egin dela. La. Elez. Amaituta. Ez que N ere izan Oso ondo. Ikan, komo inazuentzat? Begiak zabaldu etxean markagailuak ikusteko momentua, 210 puntu. Jerak eta intzanek, 210 eta komodina, endikak eta maitanek, 370 eta komodina Gregori Izaskun. Zein da zuzena, hemen txerabakiko dugu guztia. Aurrerako pasea jokoan, lehenengo errondan, jera intzane, elkarren artean sinonimoak dira. Sarri, apika askotan, maiz, usu, ardura, minki, txitean pitean, aleren, naharoki, frankotan. Sarri. Ondo?
Askotan. Sinonimo hau ere, bai. Maiz. Frankotan. Bikain. Usu. Usu, sarri, bai. Gregori, izaskun? Naroki. Ondo. Apika. Apika? Apika behar bada agian adierazten du. Hendika Maitane? Aleren. Etxago, asmatu egin dugu. Bai. Gregorio eta izaskun? Oker bakarra dago eta bi zuzen. Komodina erabiliko da. Ardura. Eta orain, 70 punturekin planto egin dezakezue edo bitik bat aukeratu? Eta taula guztia osatu. Bai, planto ingo da. Planto. Bai. Ados. Planto. 70 puntu zuentzat. Ninki zegoen leguzkanpo. Txintean, pitean ere. Txitean, pitean. Sinonimo, baita. Hendika Maitane, bigarren erronda. Bibotea daramate. Zer bukasi erantzuten? Aukerak. Albert Einstein, Bernard Batxaga, Dalton Anaiak, Xavier Saldias, Ned Flanders, Superman, Charles Chaplin, Salvador Dalí, Adolf Hitler, Obelix, Rupert Ordorika. Ned Flanders. Bai. Obelix. Bibote laranja, bitxirik ordaduna. Jaraintzane? Adolf Hitler. Ez dago hau ere, bai. Hendika Maitane? Dalí. Gorantza horrazuta. Bai. Charles Chaplin. Bibote beltza, bai. Charlotte. Jaraintzane? Albert Einstein. Eta mi aterata gero. Hendika Maitane? Jo. Azpeitiko pibote beroa. Ala esaten metioten. Bazkena? Dalton Anaiak. Zuena da taula. Gregori Izaskun, 150 puntu, seguru zarete. Hirugarren erronda. Adi, jakin nahi duguna izango da Gregorio Izaskun zaudek erantzuten hasi. 500 metroko altitudetik gora daude. 500 metik gora. Iruña, Abaurregaina, Gasteiz, Izaba, Altsasu, Zigoitia, Otxandio, Elgeta, Eulate, Amurrio, Bernedo. Gaztei. Bosten da 20 metrora. Jeraintzane? Altsasu. 10 metro gorago. Hendika Maitane? Abaurregaina. 1050 metrora. Iruña. 450 metrora dago ba. Fresko egiten du, baina... Jeraintzane? Izaba. Hau nabarmen, 800 metrotara bai. Hendika Maitane? Komodina. Zigoitia, 600 metrora dagoen Zigoitia. Jeraintzane? Bernedo. 710 metrora. Hendika Maitane? Eulate. 730 marrera. Jeraintzane, azken erantzun zuzena. Amurrio. 220 metrora dago ba. Hendika eta Maitane? Seguru zarete, beraz. Otxandizo. Otxandizo. Otxandizotik ara dago mekoleta. Oso, 90 puntu. Eta markagailu bat 210 punturekin geratu dira Jera eta Aintzane 560 puntu. Hendikak eta Maitanek 580 Gregoriok eta Izaskunek. Jera eta Aintzane, 3. saioan, amaitu da Miluzeren zuen historia, nola bai? Artearen historiako ikasle finak. Historia, bueno, laburra baina nolako izan da? Ondo, gustora. Gustora, Jera? Helburua zen lehenengoa pasatzea,
Jazta. Horrekin etorri zineten zuen. Horrekin etorri ginen, bai. Gero Aintzanek esaten zuen, ondo pasa ere, ondo pasa nahi Baita dugu. ere, baita ere. Ondo pasa duzue? Bai. Zora garri. Eskerrik asko neskak etortziarren. Apa, bikote! Ze iruditu zait, endikaia sokatirara joateko prest. bidean, sokatik tiratu. Ema, ekarri galderak niri, mesez. Saron, ardezagun arnaz pixka bat, ospatu, azteko eta behin. Bigarren fasera ere aurrera egin duzuela. Otxandiok zenbat metro, por casualidad ez da. Ah, esango dizut, Hori buruz dakit gainera, eta hemen begiratuta zezanik ez. Otxandi jo dago... 550 marrera izango da, ez da? Bueno. Tatxasu dana. Bai, baina 550 marrera. Ondo. Beste daturik, jakin dugu zuen? Ez, eskerrik asko. Ez, ados. Gregorio, izaskun? Bernedo zazpirun da mar, hori bazenekien, bale? Hori da. Eta nire nortasuna giritzen bakia lau. Bikote, zorionak, Eskerrik asko. Aurrera egin dugu, markagailua ondo beteta gainera. Bueno. Eroso. Bai. Ez eroso egia aldela, ze sokatira dator. Bizkor, erne, argi erantzun, eta endika maitan ezuek erantzuten lehenak, hainbesteko gogoa daukazuela ikusita. Bereziki, hartu lekua, sokatirara goaz. Demora, ze izen ematen zaie izar multzoei? Konstelazioak. Boi. Ze animaliaren esnearekin egiten da idiazabalkazta? Ardia. Ardia. Gipuzkoako ze udalerritan jaio zen Lope Agirre konkistatzailea? Lezo. Oñatin. Pilotako zein modalitatetan aritu zen Yves Salaberri Xala? Trinketea. Eskuska eskupilotan aritu zen. Zein urtetan margotu zuen Picassok Gernika? Urtea? 1974. 37an, zein dorre famatu diseinatu zuen Gustave Eiffelek? Eiffel dorrea. Bai. Zein pertsonaia erretzen da mundakan San Juan gauean? Paso. Sorgina erretzen da. Ahoko zein atali eragiten die gingibitizak? Estarriari. Ez entziei. Nola du izena mapak egiten dituen pertsonak? Kartografoa. Osondo. Ze urtetan izan zen COVID-19ak eragindako konfinamendua? 2020an. Osondo. Zein loretatik lortzen dira jateko pipak? Girasoletik. Ekiloretik, bai, ondo. Zenbat Italiako Giro irabazi zituen Edi Merckxek? Bost. Osondo. Zein herrialde osaten zuten Txekiak eta Eslovakiak? Txekoslovakia. Bikoain. Zein ibaik zeharkatzen du? Bilbo. Nerbioi edo Ibaizabal. Osondo. Zein kolore adierazten du alemanieraz Schwarz hitzak? Horia. Beltza adierazten du. Zein kolore ditu Eibar futbol taldearen kamisetak? Gorria eta beltza. Urdina eta granatea. Zein enpresa izan zen Realaren kamisetako lehen babesle? Paso. Niesen izan zen, zein disiplina artistikoagatik egin zen ezagun Igor Yebra? Dantza. Dantza. Baleta. Gregori Izaskun. Hau da, berotxe ariketa bat. Aha, ez da urruti ere gili, Gorria eta beltza. Bueno, granatea urdina. Baina, hau izaten da berotzi, etorrita nahiko aurrera egiti, Ze moduz, Gregori Izaskun? Erki. Ondo, lekut hartute, eta aurrengo biluzen zeuen zain egongo gara, Hau patzuet. Maitane eta Emika, bigarren saioa, bigarren finala. Ez dira, datu estatistika txarrak. Euskara bidai hori bizka bat hornitze aldera. Hirua behar dugutan, noski? Zenbat behar dugun? Zenbat behar dugun? Dagoena ongetorri izango da. Ez dago horre. Bueno, autobusak aresti dago, autobusak alokatzeak eta. 100 eurorekin egingo dugu jolas. Horrela, patiora, bueltatzeki bat. Eta bueltan etxera. Komunak margozteko. Hemen dagoen guziarekin Euskal Herriari buelta eman, Erne, gaur mi luze jokoan. 14.600 euro. Ezinbesteko geltokia, zornotza, Eta lau asera ikastola. Aupa! Zergene jatorra. Aupa zuek, zer gazatatzeatik. Etxekuei klink, gurekin bat egiteko momentua dala gogorarazti. Agertzen dalako hemen, klink. Zuk eitzezu. Orain aplikazioa jaitsi, bai, eta gurekin bat egin. Baitan endika, inoiz esan dugu hemen bakoitzaren frikikeriei buruz hitz egiten egon gara askotan. Bai. Niri bada esate baterako
nagoenin hiriburuetan eta kanposantuetara joan eta ikusi jende ezagunatan non dauen. Edinburgon, adibidez. Oso misterioso. Harry Potterren. Eta Parisen, eta Londresen, eta bar. Kontua da, gustatzen zaidala niri ikustie zenbat urterekin hil ziren, esate baterako famatuak. Maitan endika. Badakizu oso klub famatua dagoela 27koena. Bai. 27 urterekin hil ziren hainbat ezagun. Nik 28 bete arte larritasuna pasan dituen. Bai. Lan hori behintzat, 28. Eta gaztetan ikusten zen duen 27 asko da, eta gero dira zuen ume batzuk. Bai, ba. Bita aurrekoen, ikusten Marilyn Monroeen dokumental bat, dainot, ume bat bada. Gero da hor, 36koen kluba bai, Marilyn, Lady Di, Bob Marley, bai. 27koen klubera goaz. Maitan endika, 27 urterekin hil ziren, mundu osoan hil izan ziren artistak, ondo kokatu beharko ditugu? Bai. Zorte hon. 27 urte zituztela hil ziren denpora. Janis Joplin, bai edo ez? Jim Morrison. Brian Jones. Aaliyah. Sid Vicious. Jimi Hendrix. Tupac Shakur. Richie Valens. Amy Winehouse. Robert Johnson. Kurt Cobain. Egia estatu egingo dugu. Lau akatxo. Lau akatxo? Labakatx. Hogeita 6 segundo lanerako, egia eztapenak amaitu zaizkigu. 27 urte zituztela hil ziren. Azken segundoak. Maitan etendika, urrezko galdera. Zerrendari begiratu, ikusi dakigunak edo deskarteak egin, hegazkin istripuz hil ziren bi. Denbora. Hamar segundo. Tira. Zemuz? Bueno. Eske gauza batzuk hor badakizu, baina esakizu 27, 33. Gazte hil zirenen zerrenda badagoelako hemen. 27koen kluba, hori da nahi duguna. Amy Winehouse. Nahiko argi ez da? Danok. Bai? 2011an hil zen, iragarritako heriotza nola bait. 27 urterekin. Ba, ze gazte. Oso gazte, bai. Eta ze talentu, ordura. Bai, buf. Robert Johnson. Beste musikari bat, bai? Deltako bluesaren erregeak ondairaren arabera, deabruak irakatsi zion, gitarra jotzen. 27 urterekin zen duzen hau ere. Gu institutuan geundela gertatu zen hau, Bai, Karko Behinena. Ze drama nazional, mesedez. Gero ze eriotza ere. Bai. Nola izan ote zen. Bai. Karko Behin. Nirvana. Na, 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 na. 27koen klubekoa? Bai, horixe. Ezagunenetako bat, hau. Richie Valens.
Bai? Hogeita zazpi urterekin ez, 17rekin hiltzen, American Pie abestiaren arabera, musika hiltzen egunean. Para bailar la bamba. Richie Valens. Pelikuli hau bai honena. Erra. Tupac Shakur, ezesko ere muan bebai. Zuzena da? Raperoa, argi eta itzal gehiago, 25 urte zituela. Heriotza bortitza izan zuen gainera. 250, ondo? Maitane, eskuluze azken momentuen Jim Morrison ezeskora, baina bai eskora ekarri dugu. Eske, gustoko dut, gainera, orduan. Eta aizpa bateko oso gustuko. Eta eskerrak? Bai? Bibaldi baino guapoago hau igual, ez da? Bai. 27 urterekin. Parisen. Zenbat fan hilzorian bera hilda gero. Parisen hilzanan, baineran, eta gero Parisen dau. Bertan luzera dut. Orduan jenti ez duten da ikusten oso ezaguna dau, bai. Jim Morrison The Doorseko abeslaria, oso ondo? Jimi Hendrix, beste mitiko bat, beste gitarrista mitiko bat. Londres? Ez eskore muan, zuzena da? Taldeko ezagunenetako bat hau ere, Janis Joplinekin batera. Brian Jones ere, The Rolling Stones taldeko sortzailea, 27 urterekin hiltzen. Aliyah, gaztea 22rekin. Sid Vicious 21 urte baino ez zituela Sex Pistols taldeko baxu jolea, bai. Ba, 300 euro. Ondo. Egun ez egun hobetzen. Bai, bagoaz. 1000 euro irabazteko aukera. Horretarako, galdetu dugu hegazkin istripuz. Zebi, hil ziren. Ez dakigu. Ez. Hausaz. Hau ez anikin. Nortzuk ez, bai, baina, batzuk, baina. Beste galdi batzuetan hil ziren batzuk. Hori da. Drogak eta hori. Ona zara? Ez da barraitzeko bai, ona zara. Maitan eten dika, 1000 euro jokoan. Brian Jones. Aukeratuen artean. Ze ondo 1000 euro, Maitan eten dika. Zeragarri. Negoziatzuen hasi beharko gara. Hasi beharko gara, bai. Bai, zuzena da? Batilla eta Richie Valens, oso zauna Richie Valens zen egazkin distrikua de bai. Ez artista batzuekin batera, eta bar. Maitane, Mika, ondo! Hirugarren saioko klubean desartuko zareten minutzen. Laure